zenbat arte garaikide sartzen da gela batean? Rekalde aretoa, espazio aldakorra, espazio modernoa, espazio aktiboa. Sartzeko gonbita luzatzen dizun, espazioa da. Zer dago Rekalde aretoan? Rekalde aretoan Bizkaiko arte garaikideko praktiken ezagutza, harrera eta divulgazioan sakontzen dugu. Abiadura desberdinetan funtzionatzen du aretoak, lan formatu desberdinetan sakonduz. Erakusketak, lanen aurkezpenak, eztabaidak, bideo emanaldiak, hitzaldiak eta argitalpenak, tailerrak eta abar. Nor joaten da Rekalde aretora? Rekaldeen guztiontza dago lekua, adituek eta horren beste ulertzen ez dutenek ere lekua dute, baita ikastetxe, ikasle eta artistek ere. Jar zaitez gurekin kontaktuan eta nola parte hartu dezakezun adieraziko dizugu. Sala Rekalde abildua bizkaia.net. Eta zein ordutan joan naiteke? Asteartetik larun bateran goizeko 10:00 eguerdiko ordubietara. Eta arratsaldeko 5:00 gabeko 8:30. Igande eta jaiegunetan goizeko 11:00 ordubietara gaude. Eta ez ahaztu astelehenetan itxita dagoela.